Niri Orominoko eskolan, zorionez, eukin nuen irakaslea urterik gehienetan erdalduna zen. Ni 1958an jaioa naiz, 6 urtekin hasi nintzen eskolara, 54an hasiko nintzen eskolara. Eta primaria amaitu arte, 14 urte pasatu arte, nago esaten 58, 62 inguruan amaituko nuen. Hor arte, guk euskeraz hitz egiten genuen gure artean, lagunen artean, eta irakasleak erderaz erakusten zigun. Baina, esaten zigun, hitz egin erderaz ikastea komeni zaizue eta hori den hori, baina gure harremana beti euskera zen, eta kalean ere bai. Nor zen irakaslea? Irakaslea zen... Merito bazaukan, esan gertatzen... Irakaslea arabarra zen izatez. Ez dakit Gasteizkoa bertakoa etzen, uste du baietz, baina Orominora eskonduta zegoen bertako okinarekin. Irakaslea zen Doña Concepción de la Torre, eta bere senarra zen, izatez arratizarra, igorrekoa edo, baina Orominoko beko errotan, okindegia zeukan, eta ogia egiten zuen zen, Leoncio Aizpurua deitzen zen. Bere alaba bizi da oraindik hemen Durangon bizi da. Eta euskaldunak eta jatorrak, eta bizkaitarrak jatorrak. Beraz, emakumeak bazeukan senarraren gandiko nahiko informazio abertzaletasunaren inguruan. Oso abertzale, oso jatorra ziren. Orduan, horrek animatzen gintuen gazteleraz egiteko, baina ez tono violento baten edo ez tono gonbite bat egiten moduan edori. Eta permisiboa zen euskeraz egitearen inguruan. Gure artean beti euskeraz egiten dugu. Suertea da, azken du neukin alako presionik hizkuntzaren inguruan.